guztioi. Ez dirudi interesa hondirik piztu denik pentsa horreko honek, baina egon zaituzte ziur, arlo honek legealdi honetan pixo hartuko duela eta gerozta interes gehiago hartuko da baiz, Mikel? Gure determinazio dauko arlo horretan. Bueno, horkoan zuen aurrean agertzeko deialdi egin dugu, hain zuzen ere, bere momentuan esan genuen, baina azkenean guk hezkuntza berdintasuneko zuzendaritzaren eskutik martxan jartzeko asmoa daukagu 2015-2019 plan estrategiko bat, eta horren berri emanen izueke, eta eman genizueke Mikelek eta biok. Mikelek xetasunak eta aipatuko ditu, nik egingo duana da marko orokorra maigaineratu. Esan, arlo horretan guk galdera bat daukagula, pixka bat hausnarketa guztia markatzen duena goiti bera. Eta da, honako hau, zer egin dezakegu ezberdin, eraginkorrago izateko. Euskararen bizi berritze prozesu horretan, guk garbi daukagu, aipatzen dugu, behin eta berriro, bidegurutze batean gaudela, bidegurutze horrek esan nahi duena da, orain arte, aurrera pauso oso garrantzitsuak eman ditugula bizi berritze fase horretan, baina badagoela agortze puntu bat ibilbide horretan, eta une honetan, segun herri bezala zeurratxe egiten ditugun, bidegurutze horrek eramango baitu oso ibilbide arriskutsu batera, eta beti erabiltzen dugu Irlandaren mamua, ala bestela, ibilbide horrek, normalizazio horrek, jarraituko du, beraz, berdintasun eszenategi batera. Alegia, hizkuntza ofiziala kasu honetan erkidegoan eta Gipuzkoan ofizial diren hizkuntzak estatus berdina izatea, berdintasunaren ikuspegitik eta eskubideen ikuspegitik. Hori da, etorkizunari begira markatzen dugun bidea, bigarren hori zuzen ere, eta horregatik ematen diogu izugarrizko garrantzia bai une honi eta baita ere gure erakundeak foru aldundiak egin beharrekoi. Ikuste dugulako gainera, Gipuzkoak badaukala aitzindaritza paper hori markatzeko, alde batetik bokazioa, baita ere baldintzak. Gipuzkoako gizarteak urrats esango nuke ausartagoak egiteko baldintza dituela. Hori uste dugu eta horregatik markatzen dugu oso estrategia ambiziotsua legealdi honetan. Eta horregatik baita ere abian jartzen dugu oso modu berezian plan estrategikoa. Orduan, beraz, galdera hori da, zer egin dezakegu eta zer egin behar dugu ezberdin, orain arte egin ez duguna, edo orain arte egin duguna, baina modu berritsu, indar berritsu eta desberdin batean, eraginkorragoa izateko. Hori da pixka bat planteamentua. Hortik aurrera, nik esango nuke estrategia bat daukagula eta estrategia horrek daukan oinarri nagusia da lankidetza. Guk garbi daukagu euskararen inguruan, euskal kulturaren inguruan egunero lan zoragarri egiten ari diren elkarteekin, eragileekin lankidetza eduki behar dugula eta erakunde bezala lankidetza hori ezinbestekoa dela. Eta beraz, baita ere jartzen dugu plan estrategiko horren testu inguruan parte hartze fase bat eragile guzti horiekin. Eta parte hartze prozesu horrek eragina izango du baita ere adibidez zuzendaritzaren aurrekontuan bertan. Eta hori nola definitzen den eta nola aurrera ateratzen den. Horrek esan nahi duena baita ere da biztan da erakundearen kudeaketaren aldaketa bat ekartzen duela hori, hor ere badagoela aintzindaritza puntu bat, ikusiko dugu horrek zen baitza daukan, baina horrek eragin diezaiokela baita ere, hemendik aurrera beste sail batzuei ere eragin diezaiokela. Parte hartze prozesu batek eragiten du departamentu batean, eta horrek biztan da erakundearen funtzionamentua bera aldatzeko aukera dauka ez. Gero esan baita ere, guken importantzi berezia emango diogula ikerketari, dakizuen bezala orain dela, ez dakit, 15 bat egun hola aurkeztu genuen klasterrarekin, soziolinguistika klasterrarekin egiten dugun edo sinatu dugun hitzarmen bat, eta hitzarmen horrekin biztan da ikerketari eman nahi dugu garrantzi berezia. Hain zuzen ere, bidegurutze horretan, bide egoki bat topatzeko ze gauza egin behar ditugun behar dan bezala definitzeko ezagutzaren komponentea oso importantea dalako. Eta ezagutza hori jorratu beharra dago teknikoki sendoa izan beharra dauka, eta hor soziolinguistika klasterrak paper oso importantea dauka. Beraz, hori da pixka bat nik esan beharrakoa hasieratik, guk uste dugu berdintasunaren arlo hori eratu beharra daukagula baita ere hizkuntza irizpideetara. Esaten dugu guk bokazioa daukagula desberdintasunari
aurre egiteko aspekto sozialetan adibidez, ez guk beti esan dugu, legealdi honetan hasi ginenetik, gure bokazioa dela desberdintasun sozialen ikuspegitik Gipuzkoak Gipuzkoa izatea mundu mailan desberdintasun gutxienetakoa dagoen lurraldea. Genero ikuspegitik baita ere, gizon eta emakumeen arteko desberdintasunaren ikuspegitik hor ere bokazioa daukagu urratsa inportanteak eta sendoak egiteko. Alegia, desberdintasun horri ere aurre egiteko bokazioa daukagu eta garbi daukagu baita ere hizkuntz desberdintasunari aurre egiteko erabakia hartu dugula eta azkenean desberdintasunaren aspektu diferenteetan guk gure estrategia eta gure agenda sendoa edukitzeko bokazioa daukagula. Eta hori, reflexio orokor horrekin nik amaituko nuke lehenengo parte hartze hori edo interbentzioa, eta hortik aurrera Mikel idaupe pixkat hori zehazteko aukera. Eskerrik asko, Markel, egun on guztioi. Badira 9 bat hilabete kargu hartu nula, eta nik uste dut orain arteko lanen emaitza aurkezten dugula gaur. Eta alde hortatik, iruditzen zait, nire ibilbide honetan mentzat, edo gure zuzendarizan ibilbide honetan egun garrantzitsua dela. Denbora honetan egin dugu lehenengo kokapen lan bat, kokapen lan horiteko denbora behar genuen, eta kargu hartu berritan, erabaki bat proposatu nion diputatu nagusiari eta horrela onartu genuen. 2016ko aurrekontua izango zela 2015koaren jarraipen bat, besterik gabe, nire zuzendaritzakoa. Eta hori pentsatu gobernu aldaketa baten ondorio zela. Baina ontzat eman genuen abiapuntu bezala aurretik zegoen aurrekontua. Hori euskararen esparruan erakunde honetan ohikoa da. Beti metatu egin da lana. Ez da aurreko egindago lanaren kontraen, baizik eta aurrekoen lanaren gainetik. Eta orain honetan ere hortik abiatu ginen. Aurrekontua luzatu genuen eta denbora irabazi nahi genuelako gure interes taldeekin hitz egin. Bai aldundi barruan, gure zuzendaritzak hizkuntzaren gaia aldundi barrura begira kudeatzen duelako neurri batean, baina baita ere gizarteko interes taldeekin. Eta hor abiatu genuen plan estrategikoaren lanketa. Aldundiko modernizazio zuzendaritzak idatuta, irailetik abendura bitartean edo. Lehenengo zuzendaritzak intzun bere hausnarketa, ondoren aldundi barruko interes taldeekin egin zen beste lanketa bat, eta ondoren gizarteko gure interes taldei eskatu zitzaien baita ere iritzia. Eta haiek definitu zuten zer eskatzen zioten gure zuzendaritzari, ze marko eta zer egin behar edo zer helburu jartzen zizkioten gure zuzendaritzari. Eta guk paraleloan landu genuen gure aldetik gure ohiko ekintzen revisio bat egin genuen eta ekintza horiek uztartu ditugu gero eskatzen zaigun egiteko horrekin. Eta horren emaitza da plan estrategikoa, 2015-2019 aldirako plan estrategikoa. Abiatzen da, noski, aldundiaren plan estrategiko orokorrean dauden abiapuntutatik, hor ondo kokatuta dago hizkuntzaren gaia, diputatu nagusiak esan duen bezala berdintasun terminotan, Gipuzkoa nahi baldin badugu ezberdintasun gutxiko ahalik eta txikieneko lurralde izatea, hizkuntza esparruan ere politika berdintzaileak egin behar ditugu, politika orekatzaileak egin behar ditugu. Marko hortatik, iritsi gara plan estrategikoa definitzera, eta honek emango digu hurrengo 4 urterako jardun marko bat. Plan horrek ditu, ez nahi xehetasunetan sartuko, datorren astelenean edo zintzilikatuko dugu webgunean, informazio osoa eduki dezazuen puntu guztiena, baina aipatuko dituzke zertzela da nagusiak, planarenak, barrura begira, aldundiak baditu badu bide luze bat egina, eta baditu, adibidez, datu bat ematearren, gaur egungo aldundiko lanpostuetan, 1800 inguru lanpostuetan, 85% betetzen du lanpostuari dagokion, langileen 85% betetzen du bere lanpostuari dagokion hizkuntza eskakizuna. Hori da oso portzentai altua.
berez legeak edo bete behar legalek eskatzen diguten da baino 21 puntu altu dago. Beraz, horrek albidetzen ditu gauza asko. Kontua da, gaitasun horiek ondo kudeatzeko, egin dugu guretik asmatzen hasi baino, begiratu dugu zertan ari zen aldundia, gobernu berria, eta gobernu berria ari zen kudeaketa eredu berri baten abia puntuan. Aurrera bide deitzen den kudeaketa eredu berri bat, oraindik ere administrazioek oso departamentuka funtzionatzeko planteamendua dute, aurrera bide dator hori pixka bat mugitzera eta beste modu batera lantzera, aurrera bidea hasi da dagoeneko implantatzen lehenengo zuzendaritza batzutan, diputatu nagusiaren kabinetean bereziki, eta hurrengo urteetan horrek bidea ingo du eta joango da kudeaketa eredua aldatzen. Horrekin batera, aurrekontu ere kudeatuko da emaitzei begira. Orain arte oso ohikoa izan da plan estrategikoak edo egiten zirenean adierazleak izatea barne adierazleak. Helburu hortarako ingo ditugu 4 bilera eta txosten bat. Eta 4 bilera eta txosten ezkero helburua lortuta dago. Noski ez, emaitza beste bada, emaitzak neurtzeko hartzaileari edo politika horien hartzaileari galdetu bertzaio. Orduan, emaitzetara begirako ebaluazioz modu bat dator. Eta horrekin batera, Jaurlaritza, HPS, Hizkuntza Politikarako Sailburuordetza, ari da bikain lehen kanpo ebaluaziorako sortutako tresna hori, ari da birmoldatzen administrazioen esparrura egokitzeko, eta aldi berean nahi duelako ez izatea soilik ebaluazio tresna bat, baizik eta kudeaketa tresna bat. Eta seguruenik bikain horrek ordezkatuko ditu gaur egungo administrazioetan egiten dien hizkuntza plangintza guztiak. Izango da beste tresna. Eta kontua da aurrera bide, emaitzetara bideratutako horrekontuen tresna, eta bikain guztiak FQM ereduaren gainean datoz, beraz guztiz integragarria dira. Eta gure helburua izan da, hizkuntzaren gaia bete-betean sartzea dinamika hontan, eta hartara, kudeaketa eredu berria sartzen den neurrian, arduradun naturalek, arduradun ohikoek izango dute baita ere hizkuntzaren ardura. Eta gure lana izango da, aholkatzea, sustatzea, animatzea, eta bar. Orduan, barrura begira hori izango da lan ildo nagusia, eta horren emaitzak nik uste dut izango direla nolait erakundearen kulturan eta erakundearen egituran txertatuko direna. Beraz, urrats importante bat iruditzen zait hori. Eta kanpora begira, diputatu nagusiak esan duenaren aritik, bidegurutzearen sensazio hori nabarmena da, euskalgintzan handa hemen gogoetak alderak dabiltza, Euskararen aholku batzordean, Jaurlaritzaren Euskararen aholku batzordean, eta hemendik aurrera zer ari da planteatzen. Bueno, guk nahi duguna, gure erantzuna da, bilatu dezagun erantzun hori elkarrekin, pentsatu dezagun elkarrekin. Eta horregatik, konbokatu dugu Euskalgintzari gonbitea indiogu, aste honetan bertan, eran egun izan genuen abia puntua, eta prestatu dugu erakundeko hiritarren partaidetzarako zuzendaritzarekin, prestatu dugu parte hartze prozesu bat. Euskalgintzako 55 bat goi ordezkari bildu ziren aurkezpen saio hortan, eta horrein dugu hain zuzen ere, diputatu nagusiak esan duen galderari, zer egin behar du diferente eraginkorrago izateko. Orain artekoak, balima dauzkaia, erakusten balima ditu, agortze sintoma batzuk, zer egin behar du diferente eraginkortasuna errekuperatzeko eta lehengo ritmoak errekuperatzeko. Eta gure konpromisoa da, parte hartze prozesu hori ez dela izango ariketa intelektual bat, txosten baten bukatuko dena, baizik eta hor identifikatzen ditugun palankak, palanken arabera joango garela egokitzen zuzendaritzaren aurrekontua. Eta nahi genduke, naiz eta prozesu hau, printzipioz, aurtengorako den, eta hemendik udabitartean burutuko dugun, nahi genduke, gure emaitzarik desiragarriena izango litzateke gutxienez gustora geratzea. Xehetasunetara iritzen ez bagara ere, gutxienez lankidetza oinarri bat jartzea, prozesuak iraundezan legealdian zehar. Eta zentzu hortan, arituko ginateke gure
plan estrategikoa eta gure aurrekontua eta gure jarduera guztia erabat sinkronizatzen eta sintonizatzen gizartearekin eta gizarteak eskatzen duenarekin. Zentzu hortan, esan behar da, herritaren partaidetza zuzendaritza oso parte aktibo hartzen ari dela gai hontan, eta hain zuzen ere ikusten dutelako, izan daitekela, diputatu nagusiak esan duen bezala, prozesu aurreratu bat gutxienez, prozesu bat eredugarri bat, edo bentsat hainbat ikasgai emango dituena, aldundiaren gobernantza berria eraikitzen ari den momentu hontan. Beraz, hori esan da, ulertu gehiazu, iruditzen zait, gauza mardula ditugula eskuartean, eta ulertu gehiazu esaten medizuet, oso momentu pozgarria eta aldi berean arduraz betetako momentu baten gaudela, baina ilusio handiz, ikusten dugulako, badaudela baldintzak lankidetzarako, badaudela baldintzak aldundian urratxe garrantzitsuak emateko, eta nolabait, Gipuzkoak bete dezakela, euskararen biziberritze prozesuan bete dezakela, nik uste berez datuen arabera dagokion paper aintzindari, experimental, eta nolabait bidegile hori. Horraino, nik esan marrekoek. Osondo, galdera igual moko zuen? Bai, barkatu, begira. Euskeraz esan duzu, ez da, diputazioan 85% betetzen ditula hizkuntzari dagokion, euskera maila eta bar, eta kanpo aldera, ze kontuan hartuta, kanpoko euskalgintzarekin ere harremanetan hasi ziatela, zer esan genezake oro har lurraldearen euskera maila aldetik? Bi datua konparatu esango duke, alde batetik aldundiak daukala densitate, eztun densitate altugoa, elebidun densitate altugoa Gipuzkoa baino, hori administrazioetan nahiko ohikoa da, politika jarraituak egon diren kasuetan. Baina Gipuzkoan mailak ere oso altuak dira, eta Gipuzkoan gehien bat datu soziolinguistikoek erakusten dutena da euskara dela etorkizuneko hizkuntza. Hau da, daturik ahulenak adin altuenetan daude, eta daturik onenak adin txikienetan, beraz. Datu soziolinguistikoi hor daude. Kontua da, seguruenik igadura nabarmenena antzematen da euskararen presentzia errealean, ezagutzatik haragoko presentzia errealean. Eta hor da, esparru hortan daukagu eragin beharra, nahi badugu euskara erreferentziala izatea. Eta zentzu hortan, ulertzen dugu Gipuzkoako erakunde aldundiari, Gipuzkoako erakunde nagusi bezala, eta Gipuzkoako zenbait eragile, enpresa eta barri, dagokiela erreferentzia garbiak ematea. Posible da euskaraz funtzionatzea, posible da euskara izatea lehentasunezko edo defektuzko hizkuntza, eta horrek ez du ezer isten, baina bai orekatzen jendearen erreferentziak. Zentzu hortan, nahi genduke, gure posizio, hasieran esan dudan posizio, abantaila posizio hori, edo nolait posizio aurreratu hori, erabili Gipuzkoaren mesedetan. Bai, nik aipatu duzuen bide gurutze horretan sekulako trafikoa dago, azken bolada honetan. Zezuek orain ibilgailua jarri duzuen martxan, baina hor dago zerrekapai aipatu duzun Euskararen aholku batzordearen baitako gogoeta, Euskaltzaindiak abian jarri, eta ja formalki nolabait zedarritu eta zedatu aurrera bidean jarri duen hori, besteren bat edo pare bat ere badira hor martxan. Ni jakin nahi nuke nola eta irudikatu dute duzuen, non eta nola uztartu daitezken edo topo egin dezaketen bueltaka rotondan dabiltzan gogo eta prozesu guztiak, edo beste alde batetik egokia izan daiteken bakoitzak bere prozesua paraleloan eramatea eta alako idauz? Ez dago aurreikusita sinkronizazio egituratu bat, baina sinkronizazioa etorriko da arrazoi praktiko batetik, eta da foro ezberdinetan pertsona asko berdintsuak direla, pertsona asko errepikatzen direla foro batzutan eta besteetan. Orduan, zentzu hortan, iruditzen zait, astapenetan gaudela, orain dela 2 urte ari ginen esaten bidegurutzearen kontua hasita geunden, momentu honetan ziklo aldaketa esaten genduen ordu baita ere, baina momentu honetan hori asumitu da,
eta danok jarri dugu pentsatzeko neurona martxan, nola baita esateko. Eta gertatu da foro ezberdinetan, egia da, segurako trafikoa da bilela, fase honetan nik uste tona dela, baina bermatuta dago komunikazioa, foroen arteko komunikazioa, pertsonak handa hemen errepikatzen garelako, eta gainera borondatea dagolako bakoitza bere polbora ez asmatzekoa. Hori bai, baina gero, etorriko da seguruenik momentu bat, halako ordenazio bat egin beharko dana horrena, eta nolabait gogoeta horiek guztiek isuri beharko dute bere emaitza, nolabait foro bakar baten, edo gutxienez modu bateratu baten kudeatuko duen foro baten, hori bai. Ezen kasu da bi aipamen txiki bata da erakunde ikuspegikoa, ez guk garbi dago erakunde guztiekin Euskal Herriak eta kasu honetan baita ere erkidego autonomoa dauzkan 3 maila instituzionaletan koordinazio hori mantentzeko borondatea daukagula eta praxia ere bai, eta kasu honetan HPS-ekin eta Jaurlaritzarekin eduki beharreko adostasun oinarrizko hori lantzeko erabakia hartutu dugula eta ados gaudela aspektu horretan. Eta gero, bigarren kontu hori zuk aipatzen zuen Euskaltzaindiarekin guk eduki genuen, ez genuen edukietan eta gehiegi publiko egin, baina legealdi hasieran Euskaltzaindiarekin eduki genuen bilera bat, ez? Eta bilera horretan hausnarketa hau partekatu genuen eta bide beretik jotzeko aukera jorratu genuen eta erabaki hartu genuen. Agian ez genuen publiko egin, baina bai da egia guk gaur gauzatu dugun edo ezur mamitsu den hausnarketa hori partekatu genuela eurekin eta 100% ados egundela. Orduan, egia da eragile bakoitzek bere ekimena eduki dezakela, baina kasu honetan Euskaltzaindiarekin adostasuna erabatekoa dela. Nik galdera bat, oso beharrezkoa da korte ematea erderaz, kasu honetan euskararen oso beharrezkoa da. Bai. Eta ezin dute sartu Radio Euskadin baita ere korte euskaraz? Igual nahiago ez? Posible bali ma da, behar bali ma zuen emango dizugu erderaz kortea, baina irratiak uste zuena ITB bakarri dagoela korte euskaraz. Bai. Segundo esplikatuko duzu. Duk esango dakena. Nik ez genuke beti baina nik uste gaurko prentxaunari igual mezu duela, kortotxo bat sartzea Radio Euskadin euskaraz ere. Enbaze hondik ez dola ingo legie. Parte hartze prozesuaren aurkezpena eginda aste honetan, eran egun, asteizkenean arratsaldean. Eta aurreikusita daude apirilean eta maiatzan hainbat bilera, eta ekainean ingo genuke lehenengo balorazio, lehenengo geldiune bat. Eta geldiune horrekin hori balidatuko genuke euskararen foroaren bilera, euskararen foroa existitzen da, aholku batzorde bezala aldundiarena, orduan, balidatuko genuke euskararen foroaren baitan ekainean edo, eta horrekin, eukiko genutuzkeia orientazio batzuk, irailean edo, eskatuko digute, ogasunetik eskatuko digute, aurrekontutarako irizpideak, eta ordurako eukiko genukeia lehenengo orientazio batzuk, gure aldaketaren batzuk inbar bali madea, 2017ari begira. Kontua da, nik ez dut pentsatzen, ez gara inozoak, eta ez du pentsatzen 2 hilabetetan sekulako aurkikuntzak ingo ditugu. Nik gutxienez, hari mutur batzuk identifikatu bai, eta kontua izango litzateke datorren urtean, edo udazkenetik aurrera jarraitzea, ikuspegi luzeagorekin, jarraitzea hari mutur horietatik tiraka. Beste bide bat irkidezunez, eztabaida prozesu horren ondorioak lotura zuzena izango duenez aurrekontuarekin, eta pentsatzekoa da lotura zuzena izango duela esate baterako laguntzekin edo landuko dituzuen bidekin, horren emaitza gehiago izango da praktikoan esan duzun bezala, alako eta alako sustatu behar dugu bereziki, beste batzuetan oso teoriko izaten da eta gogoetak egiten dira, baina kasu honetan zertzoazte emaitza oso praktikoen bila, esan atal hau sustatu behar da beste honen
Ez dut oso ondo ulertzen... Hori ere, bai, esan dut, euki dezake, kontua da, begirada luzatu nahi dugu, hausnarketa honekin. Da, nahi genduke, pentsatu, hori, euskalgintzak zer emardun diferente, nola jokatu erron, adibidez, euskalgintzan, seguru asko, orain arte, ekimenak izan dira oso banakoak eta irla modura indakoak. Eta denborakin sortu ziren alako lotura batzuk, baina seguru asko txikiak izan direnak, eta horrek eramaten ditu, nolait, dimensio mikro xamarra eukitzea zenbait ekimenek, eta dimensio mikrotik ezin da aurrekontutako partida onditara saltori jo. Berda, euskerako zuzendaritzak, euskerako departamentuak zenbait diru daukan guretzako gu txikiontzat. Imaginatu, nik uste dut estrategia egoki bat izango litzatekela, euskalgintzako zenbait erakunde, enpresa edo zerbitzu emailean artean, eta euskalgintzakoak ez direna, baino aliatu izan daitezkeen artean, nola baiteko UTE filosofia batekin funtzionatu, eta hortik salto jo, beste aldundiko aurrekontuaren beste esparru batzutara. Ez ditezela guztiak gurera etorri, baizik eta aldundiko beste esparru batzuk irabazteko prestatu daitezela. Bueno, egon daitezke olako reflexiozak, baina horrek izan dezake aplikazio praktiko bat. Hain zuzen ere, aldundiaren aurrekontuen kriterioetan 2017ko izan daiteke. Adibidez, hizkuntza irizpide batzuk txertatzea, edo zein departamentuetako deialditan. Beraz, horrekin emango genioke, abantaila baldin eta euskeraren aldeko, euskara berdintzaile izan daiteken ekimen bat aurkezten bali bada, bentaja emango genioke beste esparrutan. Orduan, bi planoak nik uste lotuta eman nahi genituzkela. Ez genuke gelditu nahi, emaitza ez teile izan txosten bat besterik gabe. Eman ditzala aukerak praktikara emateko. Lehen urtean ez bada, bigarrenean. Ez daukagu zentzortan presarik, baina bai modu hortara jokatu. Bueno, ondo jaso dut astelenean jendeak zintzilikatuta ikus dezakela zer hain zuzen, zer zintzilikatuko duzue informazioa euki dezan jendeak. Bai, zintzilikatuko plan estrategikoa dokumentu bat da, dokumentu hori modernizazioko zuzendaritzak gidatu du, eta hor daude, erabili ditugun, egin ditugun urratsak, dago informazioa plan estrategikoaren lanketari buruz, baita ere, zuzendaritzako lantaldeak egin zuen amia, matrizea, baita ze harreman izan dien eta ze eragilekin interesalde barrukoak eta kanpokoak, eta gero emaitzak. Hau da, zer eskatu diguten, ze helburu eta ze hildo jarri dizkiguten, eta nola erantzun duen gure zuzendaritzak, eta hori sintesia horrengo da. Hori zintzilikatu du datorren astean bai. Duan, labur bilduz esan genezake nahi dugula Kataluniako eredua kalean euskera entzun, modu naturalian eta bar? Galdetzeagatik. Bueno, atzo mainguru bat dion Azpeitin, eta han aipatu zen euskera eta erakundeak eta bar, eta han aipatu zuen maikide batek esan zuen, bueno, Gipuzkoa neurri batean da hizkuntza ikuspegitik da gure Katalunia. Hala, densitate kopurutan ez gara iristen bataz bestekora, baina bueno, badaude densitate gune garrantzitsuak, eta kontua da, densitate gune horiek ematen dituzten aukerak baliatzea. Bestela, aukera gutxigo daun tokiko gauza iguala egiten bali baditugu, ez ditugu baliatzen hemen dauden aukerak. Orduan, zentzu hortan, nahi genuke hori aktibatu. Gipuzkoan urrats berriak eman zentzu hortan. Nik edozun kasutan ez nuke helburu ambizioso geri jarri nahi. Nik uste dut gaur egun daukaguna errealitatea kalean eta batik bat zonalde urbanoetan Gipuzkoan alde hortatik bintzet oso desberdina dela. Eta gu nahi genuke aprobetxatu belaunaldi berriak ezagutza ikuspegitik, Mikelek aipatzen zuen bezala oso neurri oso zabal batean euskaldunduak datozela, aukera hori profitatu eta aprobetxatu, pixkanaka orain arte dauden inertzio horiek aldatzeko eta pixkanaka berdintasun bat gauzatzeko gure kaleetan eta esparru guztietan. Aukera badauzkagu Gipuzkoan eta horiek aprobetxatu behar dauzkagu, baina horretarako estrategia bat eduki beharra daukagu eta eragile guztiek adostuta. Hori da gure ustez plan honekin
hasten dugun ibilbidea, ez da gainera zerotik abiatzen dena, ez dut hor izan nahi ez da ere arroputzak, ez? Nik uste dut hor, orain arte gauzak asko indirela eta aukera daukagula hortik, pixka jarraitzeko bide beretik aldeun neurrian. Eta apustu berri bat eginez, noski. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko.